Gernika Lumoko Berbalagunek antolatzen duen maiatzako ezetziakin lehiaketa Monika Blankak irabazi du. Saria Ipar Tabernan bi lagunentzako jatordua izan da. Eta gero Maite Idoia izen da 20 euroko bonoa lortu da bena. Ibai Urrutiak azaldu duen moduan, maiatzako lehiaketan 68 erantzun jaso dituzte paperezko galdetegia eta internet bidez helarazitako erantzunen artean. Ekainekoa beia martxan dekogu, ikasturte honetako azkenekoa izango da, eta ekainen 20 arteko epie egongo da bidaltzeko galdetegi horrek. Betiko moduen bai online zein papere zein alko duzu eta ohiko lekuetan tope alko duzu ez honek galdetegi jok. Eta labokak eskaini dozku ekaineko ez jakinerako bilagunentzako afarize edo, hori azkenien bakotzan nahi da moduen baskarize edo afarize, eta aipatzen diren gaizek edo batez bedie San Jan Zuegaz edo Zutikaz lotutako gaizek, gero labokan inguruko pare bat gai bebai, eta euskeri elantzeko, edo euskera egiten diren akatze ohiko batzuk zuzentzeko esaldi batzuk bez hartu dugu.